Katalunian gaude, azken egun hauetan, baina gaur tokatu zaigu preso politikoei, kasu honetan gizonezkoei laguntzea Llanoseko kartzelara. Honek laburtu egiten du benetan Espainiar Estatuaren natura zenmutatako baden, zenmutatako natura antidemokratika duen, beraiek kartzelan daude, bere herriari hitza emateagatik. Eta hori da beraien delitua. Eta guk ere, esaten duguna da, beraiek bezala Euskal Herriak ere, hitza eta erabakia behar duela. Eta zentzu horretan, ba, niretzat oso paradogikoa da, jendea laguntzea kartzelara eta ni kanpoan gelditzea edo kanpora ateratzea, ez? Eta oso gogorra egiten zait, porque ikusi ditut bere familiak, ikusi ditut bere aurrak, eta bueno, gogoan ditugu beraiek eta baita ere euskal preso politiko guztiak. Eta gure etorkizuna guk ere horrela nahi dugu, preso politikori gabe, askatasunean eta berdintasunean, Euskal Herrian, Katalunian eta munduko herri guztietan.